Salto lehengo da familiai zuzendutako programa bezala. Zan daitezka itonamonak, bueno, izebasa, balagunak, berdin du. Ubikeko gauzak ezagutzeko beste espazio bat da. Bueno, sei, investigar o reflexionar sobre temas de la vida cotidiana. Eguneroko errutina eta erritmodatik ateratzen garenean hobeto entzuten diogu elkarre. Entre todos y todas, no? Pues se crea un diálogo, ba, gonbidatzen zaituztegu oso ondo pasatzera.